Musika zuzenean, telebista saioa Whisky Zaporez dator gaurkoan. The Riff Trackers taldearekin egin dugu hitzordua argitaratu duten Over the Age disko txikia ezagutzeko. Musikalki, rocka, countrya, folka eta bluesa nahasten ditu taldeak maisuki. Hitzbitan atalean, Xabi Estrabel gertutik ezagutuko dugu. Urteak atzera du taldeko kidea, eta egun zura egitasmoan murgildua. Bigarren erreportajean berriz, Beleza Malandra Ateneo Kulturala izango da protagonista. 2010 urtetik gaurdaino zuzeneko musika formatu txikian ikusteko aukera ederra eskaintzen du Bermeoko areto txikiak. Eta gainera, musika albisteak. Gernikako Iparragirre musika elkartean egin dut hitzordua The Riff Trackers taldearekin, non bestela. Bertan duten txegu lokala, eta bertan sortu dira Over the Edge disko berriko kantuak. 10 urteko musika bidea burutu du bandak, gure artean Whisky Zaporeko rock, country, folk eta blues musika zabalduz. Bigarren diskoaren aurkezpen bira amaitu bezain pronto, abiatu zuten disko berria grabatzeko sortze prozesua. Denbora behar izan dute gauza bakoitza bere tokian jartzeko. 2 urtetik edo hasi ginen, gotzon sartu zanetik bebai, hasi ginen joten, eta disko abestitze preparetan, eta prepara gendu zen, bost abesti edo lan, da prepara gendu zen, eta gero batiz sartu zen bebai produzio lanetan. Eta batiz, guretzako nahiko, disko honetan nahiko influiduzku, zean urten daben, diskoak eta soinuek eta... Taldearen musika bidean garrantzi handi izan zuen Bilbo hiria musika lehiaketan saria lortu izana. Mugarria izan zen taldearentzat. Gauzak ondo eginda, bidea egin daiteken seinale. Importantie bai, da gero igual lan bat eitzen ibil ginena harina hau, asko jotiena, leku askotara jotiena, da horrepe asko enban gu forman heltzeko bilara. Guretzako bai, bilatik aurrera, euki gendun guretzako beste gauza bat zan ja taldea, apurbet igual apurtxu bat zerilloa hartu niko hobi bat. Bi disko kaleratu eta gero, 5 urte behar izan ditu bandak lan berria argitaratzeko. Azken urte hauetako lana 5 kantuz osaturiko lan txiki bezain ederrean argitaratu dute. Bai, eukiguz gure gora berape bai, eta gero gotzon bezartu zen, bebai lehen esan duten moduen, eta hasi ginen abestiziek lantzen, eta prisabarik eta gustora. Karo, gero zuzenekoa landu behar izan gendun denpora batera, gotzonek azkenien blueseru da, baina honek denpora bat eroaten deut danak ostabe baten joatiena, da horrepe apurbet atzeratuzkun, baina entzun zuezen 5 abestizetatik beste 6 edo 7 gelditzu dian laban, ez da izen bakarrik oin entzuten zabiziena. Gero bebai izan behar da, autogestio bat dala, autokostua, guk bat dugula, da ja ez dago laguntzarik lehengo lez, da asko kostatzen dara, kantako disko bat, ordaintzi. Horrenak egin du da, zeo zer txikiziain, freskotasuna emoteko, zuzeneko hori eta, baina guri presupuestora ajustateko bai. Aurreko lanetan ez bezala, produktore baten laguntza izan dute kantuen sorkuntzan. Entxegun lokal bertatik hasi da Joan Alberto Batiz lanean. Euskal Herriko musika eszenan izan handia da berea, eta bere eskuan abari da kantuen azken emaitzan. Ez, lokalien hasi izan gehien bat. Eskatutxagun laguntzi grabetako bertone maketetako eta bestizek, eta hortik aurrera izan da, Guretzako ikasgai bat, bai, bat izelako pertsona bat asko dakine da, asko ikasi gu beretik, batez orden hauek izeten, ordu erdala, da gero, Da bera begustora egon da, dana fluidu deu, ondo.
Bai, lokaletik hasiniko lan bat da. Gauziz izan, urte bete ginera horrekaz abestizikaz, bai, apurtxu bet dudak geneuzkan zelako maketazioa, Da, ja, horko dudan izan zen, telefono hartu da batez, kablea botan zu, da, bai, venga, jungo naz kable bat botaten, da hori kable sortu zen ja urte bete. Egon zara, ja bihar bat sortu zen hor, da kriston laguntxu moskuna, da holan entzuten die kantak, nabaritzen da, produktore bat egon dela bat zelakoa, da gusto musikalak eta entzerako, blusero, eta Ni bat izegaz abesten be ikasien dut, azkenien berak emoste pausue, esatiena, bueno, igual bota bizu hori, denpora erdiko balada bat, que esan denpora erdikoa. Osea, bat izek, esan ban, denpora erdiko balada bat enbigu, eta, bueno, hau entzunde, hau ataradonik, da horrek emoste, igual konfidantza apurbet gauza barrizetan, apurbet sartzeko, ezta, burutxu sartzeko. Entsegu lokalean gogor egin du lan taldeak, eta gauzak horrela, diskoa musikari denak batera grabatu ahal izan dute musikon estudioetan. Ahotsak berriz, geroa sartu dituzte altxatune grabaketa etxean. Azkenien dano batera grabe gendun, azkendun eukin pentseta dano batera grabetie, nahiko puli dute dauk egon duzen abestizek, eta hona pentsa gendun, monetariamente pentsa da, eta... Gauza batzuk galdu itzezuz, abeste batzuk irabazi. Faiotzu igual batzuk da, edo naturaltasun gehiago. Nik uste dut horko aldetik irabazi gule, zuzenin grabetigaz, egiteko izen da, punta. Zentzut esunien diskoa, igual guri paseta, niri, lehenengoa da bigarrenagaz, badekot hori penie apurbet zuzenekoa ez gule isladatu oso ondo. Igual bigarrenien lehenengokoan ikusten dut hori nioen bari gauzela, ez da. Da hau, guretzako, gaur egun aldogun CD bat ipini da entzut. Aurton ez dugu euki igual ekonomia aldetik ibilgara apurbet saiesten produktu kalidade oso on batein, baina igual apurbet gupe korteu gure lujoakaz edo. Aldaketie hori bat izartu dela, bat gero txortxegaz ben gendun berba, karo, abotzak eta sartzeko igual bere estudioan altzatunen hobeto zan, ez da izer, da gero bazkenien betiko lez, pitu behi bilda hor mezklatan, da nahi zen da igual apurben naturela, ero askunek txantelak azkenien. Diskoa kaleratu zenetik hilabete batzuk igaro diren honetan, balantze hona egin du taldeak. Zuzenean, inoiz baino gehiago aritu direla nabarmenduz. Ondo, nik uste dut, familien txema sartu da beba, gure betiko lagun izen dana, tabernideko berniken, harima, da, bera programetan bazen ekintzakaz eta, sartu bera familie nahi izen ban etorri, da hor duzkeroztik oso ondo. Uste dut igual pausu bat gizau emon gule, da hori gizau bat urtetan apurbe kanporantzau, da beste formalidade batera. Eta asteburu bat bai, asteburu batez, harinautik agenda bat sarratzen gabiz. Gabizela lan bat eitzen, horre lanak ere bere frutuek emoten dauzela. Lan honen frutue Overs 10 diskoa da. Bebai die gauzen jiriak egiten, gauzen jenti ezagutzen, lokala, barrizek, ez da hitz. Da frutuen ikuste dut batez be atzeko lan batena, ez da. Gure atzeko lana. Bide horretan Eneko Mobilik duteko goan. Perruz gitarra jotzailea ordezkatu ibili da hilabete batzuetan zehar, eta eskerritzak besterik ez dituzte berarentzako.
aipamen berezi bada, eneko hori eskertu behar dutxagu, pio bat endaren gutxako bihar itxela. Zenik istripu bat okine ban atxamarragaz, martxoan alturien, da, bueno, atxamar punti bain neban, da, bueno, horre gori nintzen, zein, da, azkeneko bandie, edaki ban, eneko ezaguna dara, familizakoa bai, beti gertu egon gara bera asko jotzen eta, da, bueno, izan da gutxako, salidi, hau diskoa ezingo zen aurrera atara eneko barik, zenik jo barik egon bidonko nintzen, ona zinaz, idaien, ona zinaz joten. Orduan martxotik ona eneko egon da, uperako lan haitz. A ber. Hemendik eskerra gure nahieri, apa eneko! Da, ia beste erosa batzu nahi goguz, beragaz, hau ez da bitxoen. Zuzer gisa, etorko da, beste joku batzutan. Nagusiki, country rock eta blues giroa jorratzen ditu banda gernikarrak. Beraien musikaerak gurean tokirik ote duten galdetuta, argi dute erantzuna. Hombre, esto pentsen nahi ez da benik. Gu 10-12 urte daroa guz errepidien da beti ukiko lekue joteko. Beste gauza bada gaur egun generoa noradoan. Edo entzuten dana, zer entzuten dan. Ni badakitxe traperu bateaz, zerrenik, dinot, Yankilandiako traperu bat badatorren, bueno, tiene garantizado. Baina, bueno, nik uste dut, bai ez, da azkenien publikoa be oso fiela da, oso fidela da. Horrek guri gehien betetaskune da. Gure dote hogei fidel, 50 histori gehien. Da urtiotan atea dira gulako antzerako talde pio, bai. Nevada, mokez, lomoken, da, pio bat dauz. Pio bat dauz. Gaur egun ikusten da hortiko puntutik talde gizau urte diela hor generoan edo. Ni denota eroso nago, gure generoagaz Euskal Herrien be bai. Itzaten dut, zer gehiago moitzen dela da gu hemen gaur deina moteko okitzi da gara be. Arestian aipatu bezala, Gernikako Iparragirre rock elkartean burutzen dituzte entseguak. Iparragirre gabe, zaila da irudikatzen gaur egun Gernikan dagoen musika mugimendu handia. Baita The Riff Trackers bera ere. Azkenien lortu dugun amets bat da, gure izerdi llegaz, inok ez tozku erregale bezebez. Da guretzako lujoa da, azkenien guk eniko gauza da, ni etzien nau, nire gelie da. Da holan izendiko legez gauzak ez da. Lanein gauzak lortu, da amets bategaz, lanekien basun, beti ez, baina zeuser beti aldozu lortu, aunque ez lortuzuk nahi dozun guzti-guztize, baina gauzak txikitsuek lortuko dozu. Disko berriak kalean, sortze prozesuak ez du etenik entsegu lokalean. Dagoeneko lan berri izango denaren zirriborretan murgildua da banda. Laster, disko berriak kaleratzeko esperantzaz. Gure intentzioa da, beti aurrera joan. Datorren urtean, o 2 urte barru, atara gehiago. Ez da egun batetik bestera, urnetik egunera izan dira. Lanien bagabiz. Bai, momentuz zuzenekoak da bizen moten, bai, eskabezenien moten zuzenak, kanta barrizek eta alegintzen gara, eta... Oine perrune adaptazioa be, bai. Bai, horretan gabiz. Ontxe berri deko osatute da ondino baina bai, lantzen dugu abesti barrizek eta bagabiz horregaz idei egaz. Elpera burrera zozer barriz datatik. Nire bizitzan gehien markatu nauen taldea esango nuke Fugazi izan dela. Hildo horretan, ni esan beharko disko bat benetan asko markatu nauena, izango litzateke The Beyond Crowd diskoa. Day Before Tomorrow adibidez, The Beyonden disko horretako bat. Daukagun zera hori letrekin badakizu dela, gu inglesez musika asko entzun dugula. Orduan, esan beharko letra hartuko nuke lauaren edo zein pasarte, hartzen poema hon bat, bai, asko gustatzen zait lerro horiek
eguzkiak urtzen du goian gai horretako elurra. Esango nuke dudik gabe, oso impactatu da nagolako Silvia Pérez Cruz ikusi nun beste egunean kursalen, eta erabat txundituta utzi ninduen, eta egia esan zelako bidaia eman zigun ongin guztioi. Gaur egun entzuten musika gehienen bat ordenagailuan. Igual onlineetik edo MP3an, edo disko zaharren bat sartzen dut, baina asko jotzen dut ordenadorera. Bai, aretoak esango dut Hondarribiko Silozibe zeren eta asko gustatzen zait segiro sortzen den nola egina dagoen diseinua tokiarena, nola zauden jendearen aurrean eta bakitela pixkat etxera aldera jotzea, baina horrela utziko nuke. Eta Bidatabal Biarritzen, adibidez. Ikusi genuen Helmet Siloziben adibidez, etorri ziren 20. urren bat egitera disko batekin eta hori izan zen etxian entzutia gure txikitako amets bat bezala izan zen. Bai, horatzen dut. Izan zen Fear of the Black Planet Public Enemy lehenengo aldi. Gaina erosi nuen Dublinen, eta joan nintzen den nahiakin, eta eukiko nuen 12 urte eta berak 10, eta antxe gastatu genuen gure lehenengo dirua diskoaretan. Ez oroitzen, ez dakit nahi zedozioan azkena, eta esan beharra daukat musikarioi kalte handia egiten dugula internetek, baina baita musikariak erortzen gadera zera joko horretan, nolabait esateko eroste zera kultura horretan erori garela. Euskal Herriko zuzeneko musika eszena areto ezberdinez osatua dago. Areto txikiak badira, gaztetxeak, areto handiak eta festibalak ere. Baina zer ditzake Euskal Herriko musika eszena areto txikiak gabe? Bermeoko Beleza Malandra Ateneoa horitako bat da. Bertan, 2010-etik makina kontzertu eskaini dituzte. Euskal Herriko taldeak eta zerrikoak bat egin dutelarik areto txiki eta eder honetan. Ezagutu ezagun gertutik. Beleza Malandra sortu zen, ateak zabaldu zuen 2011an. Sortu idea horreko urtietan egon ginen zeo zer eitzeko, eta pentsatu genuen gure helburua zen kontzertuek eitzie. Gustaten izen da eskupilo bat betidanik antolatu dugu kontzertuak beste leku batzutan, bai igual lokal okupatuetan eta hortik, eta edo autogestionauetan, edo gaztetzitan, edo beste sala batzutan. Eta okintzu asmuek geure lokala itzeko. Orduen hasi ginen hor prestaten batez bebea 2005etik aurrera hor pentsatzen zelan egingo dugun, eta azkenien alokatu genuen lokal hau, eta sortu genuen Beleza Malandra, 2011an zabaldu zuen atiek, eta ben gabiz. Gu gara bi, Alez Lertxunditani, gu bizok daramagu Alkarregaz 2000 urtetik aurrera, eta guzandu zeu zer sortu. Ateneo Kulturala jarritzagun lokalari izena, ze normalean olako kontzertu lokalak eta salak eta beti deitzen dira kafe antzokiaren izenaren menpe. Eta guk kutsu hori guzantzagu apurtzu beken du. Lokal hau daue enfokata batez be kultura pop eta alternatiburi, eta horregaitzik jarritzagun Ateneo Kulturala. Idei sortu zen lehen, ze guk beste lokal batzutan antolatzen izen duen konzertuek, eta gero pentsatun, horretarako hasi ginen vieja batzuk eitzen,
suertatu zen, Berlin gustatu zaigula pilo bat, eta 4 bidar joan ginen, eta proiektu sendotu egin zen, eta aurrera joan zen, eta ingen du. Guk ibilbide neko desberdina daukogu bizon artin, bat datorrelako alez dator hortik etxe okupuatuetatik, lokal alternatiboetatik, eta ni zinaitzen lanien edo bolondrez modure eta animazio kulturala landu dut gehiago. Bizok elkartu ginen parera, etxen izen duz antolatu gauzek, aktibidadiek, antzerkien nire altetik edo ipuinzaiok eta holan, eta bera kontzertuek. Gero bizo batera elkartu ginen, zeia bizon arteko komuneko gauze bat opadun, zezan kontzertuek antolatutie. Hasi ginen eitzen, ni bakarrik hasi nahitzen lehela hoitzen Aritzatzu Rock Festivala hemen Berbion, eta gero elkartu ginen hori bultzatuteko. Rock mundu ez da batzutan emakumintzako egokizena bilarraitzeko, kostaitzen da gurtzuet zulu eitzie, da berak piloa kontakto eta harremanak eta okiduz, eta azkanien lehengoko Aritzatzu gogoratzen nahi, eta esaten izen dut, nora deitzukot, eitzeko kontzertuek. Eta esaten izen dut, Bilboko kafean txokira deitzukot, eta deitzuten izen dut, eta esaten izen dut, holan ez dizera eitzen goz, eta ni ez dakit zelan egin, eta gero lagun batzun bitartez, eta sortu genuen eitzi, eta gero lezegaz askoz berrez hau. Urtero egiten dugu 20-tik 30-era. Gitzi gora bera 2 kontzerto 3 hilabetero egiten dugu. Eta orduen eundik pasagara, pioa kontzerto. Generalien danataikue, bertakoak pilo bat esaten diez, hori zirkuit alternatibo eta estena pilo bat hau kanpoko, ez da? Orduen Amerikarrak, Eskandinaviatik etor diez, frentsesak pilo bat, kokalekue herrizena eta frontera parien gauz, pare nez, fronteratet, jiran sartzen diez talde pilo bat frantziatik sartzen dira, eta orduen sartzen direnien aldeko bat behar dabe, gero txarraitzeko zuteko bai Portugalera edo estatu mailera Madrilera, Barcelonara, eta sarritzen horran sartzen diez. Eta pilo bat talde diez atzerritarra. Idanik edo gure zarma sortu zenetik kontzertuek eta itzeko bai esan zen, ze kokaleku herrizena ez da erreza, ez da? Betizun bide Bilbo arte kontzerto on bat ikusteko, eta on bat, behar da, Barcelonara edo Madrilera edo hola. Eta orduen, upetzaten izan du, eta gure herrire zelan ekarko dugu jente. Hori sortu zen hori Aritzatzu Rocken hasi ginena, eta lokal honetan alegintzen gara nahitzen. Zure etxe parean dagoen kontzertu alizatik ikusi. Eta taldeek datozenak munduan zehar da bizenak jiran, eltzie bertora. Guk ikusten dugu pilo bat talde etorten direnak gure lokalera jiran, ze amerikanuek eta kanadienzik eta hola nahitzen da bia jirak, beste egunetakoek eta beste hilabetetakoek, eta gero festival handizetan ikusten diez euren izenak, eta klaro guri ilusio pilo bat itzen dozkuz, esaten dugu, baitu honek etorri ez jiran, bai diez 1000 hauepe bai, ez da, bete ez pertsona batzuk musikin inguruen murgiltzen direnak, bai rollo total undergrounden, dako jaukeri jotzeko leko total desberdinetan, eta gero jota da gero festivalatara duzenien, barraeroz arraitzen da bien jotzen horretan zirkuituetan. Igual beste talde batzueri jatzoiena pasaten, edo aukerak itziago dauelako, edo hablan. Guk emoten dugu aukera jotzeko hemen pilo bat jentiri, eurek eskertzen da bie pilo bat. Lokal handizek eta jente askok, bai igual beste Barcelonako jente asko zoten daua, etorten da bai jotzen ona, eta eure beti komentaten da bie lokal handizek hotz hauetie, azkanien gu gara bi eta gaur lagunek, eta
urretasunedako zune publikugaz, gero lokalak eskaintzen dauen gauze, gero sonoridadi eta hori, esalek ediez igual, sekundari, egotie pertsona albuen ikusten eta hori sentimentu asko itzen da. Gu egon ginen horre Aritzatzeko Festibala 11 urtetan eitzen Bermeoko udaletxigaz, eta amaitu gendun beran traiektoria, ikusten izen du festival handizetara, gero eta jente gehiz dauzuten zandana, eta gure ideia zan etortie lokal txikizetara, eta espazio txikizetara, eta neurri txikiko gauzetara. Hasi ginen Mareak eitzen, Marea Festivala, hor kokatzen dugu igual herriko lokal desberdinek, inoiz izenak erabili musika emateko, ez da, holan, folk edo folk alternatibue da lantzen dugune gaiz, eta, pozarren gauz, azkanengoko 3 urtetan izen bate lortu dago ukitzie, eta udalak lagundu itzen dozku aurrera zarraitzen, eta, zarraituku. Mareak jaialdiak nahi da igual elkartu tradizioa eta vanguardia, bere arte desberdinetan edo lan, eta ekarrik aurten esango dana urriaren 6-tik 11-era talde desberdinak etorko dira Bermeora. Hasieran egon gedabe bai ipuinkontalarioet, Eneritz-Artetxe, gero rock taldien artien Euskaldun mailan etorko diez Inoren Eroni eta Peti, eta gero bai okiko dugu zela Acid Mother Temple taldea, Japoniarra tirena eurek, eta joko da biela hemen. Horre erabiltzen dugu lokal desberdinek eta bai etzen dugula konzierto bat kafe antzokizen. Hor bai etzen dugule programatzi zinio txiki bete urtien zehar, bai hor Marea jaialdien erabiltzen dugu beste loko batzuk, eta gero etorko dira beste talde berezi batzuk. Etorkizun ere begire aurrera zarraitzi. Gure asmu da beste 10-15 urtetan zarraitzi konziertuek eitzen. Batez be, lokala lortzeko, beran identidadie bai daukola, okitzeko beran pisue eta ibilbide garrantzitsu bat orain da gure bizimodue, ilusioz beteta egin gendun eta sortun gendunien, sartun ginen zako esaten dalez danagaz, eta ordain aurrera zarraitzeko asmugaz dago. Iraiaren 23an, Ixotu jaialdia ospatuko da Arrasateko Amaia Antzokian. Maiatzean, errezen Xot grabaketa estudioari babesa emateko. Formato akustikoan nagusituko den emanaldian, makina izango dira parte hartuko duten musika proposamenak, bakoitzak kantu batzuk joz. Ruper Ordorika, Petxi eta Barreman semiak, Ineso Sinaga, Aiora eta Piti, Untza eta Pablo Novoa eta Keo Agirretxe taularatuko dira. Ez da hori izango Xot estudioa berriz eraikitzeko burutuko den ekimen bakarra. Elkartasun keinuek ez baitute mugarik gurean. Azken garaian, albiste iturri handia bilakatu da Izaro musikaria. Eason diskoa kaleratu zuenetik zer esan asko eman du abislariak. Diskoa aurkezteko kontzertuetan askotan harrera beroa izan du, horietako batzuetan sarrera guztiak agortuz. Iraiaren amaieran, Mexikon zehar kontzertu bira eskainiko du bere banda lagun. Guztira, 6 emanaldi eskainiz, 6 egunetan. Bira amaiera berriz, 2019ko urtarriaren 5ean burutuko du Donostiako Kursal aretoan. Sarrerak dagoeneko salgai daude.